Eguerdion txorienetarrok, eguerdion biteli, eta ongi etorri txorienera. Atzo esan izun hemen sartaia utzi behar genula, olioarekin, baina gure gundelen errezetak ikusita oliorik ez dugu erabiliko batez gaur. Ondo, orduan gaur, betiko errezetak, asteazken tradizionaletan, baina gaur Euskal Herritik kanpo Hungariara jo dugu, ez? Alegia. Eta han zer erabiltzen dute pila bat, gurina eta txerrigantza. Bitu, nik egia esan txerrigantza txorienen erabili dugu errezeta batean baino gehiago, baina frigitzeko esaten dena frigitzeko sekula, ez? Eta gaur lehenengo aldiz frigituko dugu hemen gure, bueno, berrugeta, ingo duguna da, berrugeta gundel erara, eta gero ikasiko norden gundel, ze gundelek beretzako liburu bat eta dana dauka, eta, bueno, atzo Patrik osagai pila bat zeuzkan, gaur ni dauzkat, eta gaur alderantzi izin du, trukaketa indu, ni pila bat, eta zure errezetarako, bueno, patatak erabiliko ditugu, itxaskiren bat ere bai, baina ez daukaz ikusiko honekin. Ez, nire izango da patata frigituak ganbekin, eta ali-oli apurtxo batekin, beraz, errezeta bat sinplia, tradizionala, eta asko gustatuko dana. Bueno, horrela hasiko da gure asteazkena, lehen errezeta azalduz. Ziazerba galdarreztatu, ostu, gurinarekin da persilarekin ondu eta gorde. Barrengorria xerratan moztu, gurin pixka bateakin salteatu eta gorde. Berru eta xerratan moztu, irina, arrautza eta ogi birrinduti pasa eta txerrigantzetan frigitu ondoren, hau ere gorde. Mornai saltza bat egin eta hau ere gorde. Patatak egosi, gurinarekin, arrautza gorringoekin ondu eta mauka batean sartu. Dena prestaukagunean, labeko erretila bat hartu, ziazerba hoi bajarriko dugu azpian, gainean barrengorria, gero gure arrai frigitua, ondo estali mornai saltzarekin, patata purea aldamenean jarri eta laberatu 10 minutuz patata purea gorritu arte. Zerbitzatu eta gozatu. Eta hemen dikatara duzu, ez? Astakeri bada. Hemen zaukogun liburu batetik atara duzu. Bai, hau zegoen atretzoko ez, euskaten hor, ez dakizu erabiltzen dituztela paintzeko tokiek eta oin, bueno, ETV-en horre obratan dabiltza, eta garbiketa eta inbar esan ditu, eta liburu batzuk utzi zituzten hor, eta tartean hau zegoen, da esan hau netzako. Hau netzako behar dut. Eta hemengo errezeta hartu duzu, luzioperka ala gundel. Baina hemen luzioperkarik ez daukagu. Eta berrugeta jarri duzu. Berrugeta. Eta ditu, Patri, bako zer erabiliko gaur lehenengo aldiz txorienen. Esan. Eta behin baino gehiagotan aipatu dut, guri hostelerizan, ziazzerbak, asenarioak, lekak eta egosteko garaian, zaten ziguten, eta kolore dizdiratxua izateko... Bikarbonatua. Bikarbonatua erade. Egia kolore aldetik, berde usten duela gero. Baina, nutrientak eta kentzen dizkio, ongarriak kentzen dizkio, baina guk gaur, gundelek esaten dunez, bikarbonatu pixka botatzeko. Gaina, liburu hau bada hori ez, 80. hamarkadako edo 80. hamarkadako estetikan behintzat oinarritutakoa, naiz eta liburua lehen daukua izan, ze hor ikuste ditugu argazkixak, ez, dekorazio dotoreekin eta horako garai bateko... Oso rokokoa, esan dezagun. Jaurgitzoten lehen ikusi duten argazki bat, ona. Bai. Pila, horako lehen gari batean horrela dana apaintzen zan, koloreak... Plater kombinatua da, hori ez, lehen aipatu duzuna, bikarbonatua horan koloreak altzatzeko guarnizioetan, hemendik dator. Eta, berez, luzioperkakin eitzen zauen errez dau, baina gaurkoan berrugeta. Betxo, Patri, batzuk ikusiko zuten, esango, hori lupia da. Egia esan, lupia ematen du, kolorea pixkat ilusiagoa da, aragian ere egia da, itxura oso antzekoa daukala, baina, burua hemen daukat, nik osorik eskatu nuen, da, hau lupia ez da. Hori gertzen da, ja lupia ez dala. Ez naiz, ni berrugeta naiz. Kaixo, berrugeta naiz, urte askotarako. Lupia... Urte askotarako edo, ordu erditxo baterako, aurkiko hementxe. Hori birziklatzera, barrua, kanbora. Patatak hemen egosten, esan dagoa, Patri, egingo du patata pure bat. Orduan, egosiko ditu, 35 minutuz, zuritu, eta gero ingo du gurinarekin, eta arrautza gorringoa botako dio. Ingo patata pure berezio. Baina, horren inguruan gero itzingo du. Eta hemen, gatza, bikarbonatoa, ura, eta, kilo erdi, ziazerbak eratuko direla ezertan. Zu ona. Hau ez da zuetukia. Bat patatan sartu izan nahi dau?
Ba, bueno, azaroan hasten da denboraldia, bai lupiarena, bai berrugetarena, baina martxora arte joaten da denboraldisa, eta garai honetan aldugu aurkitu prezioz ondo, eta testuraz bebai, ez? Izango zen, garai honena, arrain honena da gisa apreziatzeko. Eta bi espeziak die ia berdinak, zigorrek aipatu dago, ezkenean gorputza luzenga eta azala grisa daukie, baina, bueno, Euskal Rixan, Pedro Subijanai esker lupia asko, bueno, lupiaren ospea asko igozan, ez, bere saltza piperbeltza berdearekin, baina esaten daue, hori baino lehen, hau berrugeta, askoz apreziatuagoa zala. Igual ez hain ezaguna, baina behintzat preziatua bazan, ez? Ni berrugeta ezagutu nuen, zebitxia lehengo aldiz entzunean, zebitxian bada oso ohikoa erabiltzen den arrai bat, berrugeta, eta nik hor, zebitxe de korbina, eta ni zein da korbina. Eta erokusen, eta ikusen, ostra, oso antzekoa, eta oin, egia da ikusten da, baina nilen arrandegietan nuen ikusten inoz. Egia da, ointxe, geroz eta gixabe ikusten dela, eta ara gisa badaukala trinkoa, eta horregatik, zebitxean edo gordinik jateko, asko baloratzen da, baina tamaina bebai badau desberdintasuna. Ze lupi basati batek, 6 kilo gainditzen baitu, nik handiena 3 kilo terdikoa ero lauko ekusi dut, baina jasikoa, beldur da, baina berrugetak kristonak egiten dira. 60 kilo. Gu beste? Osa, pentsau, bai. Nik 65 pixatzen ditu, beraz, hortzen hau. Ni garai batean 60, baina oina, ez dakik galdu inda. Zu berrugete eta lupi bat. Bai, hori da, bitxo, oso ondo. Eta gaina lupi txikietako ez, Eta handia hobera doa, bai. Bueno, egia da, Gabonetako errezetetan bebai ikusten dela, lupia eta berrugeta bebai, ze, onarte ditu azkenean, errezeta pia bat, txerratan alda jan, labean, txingarretan, papeiote erara, osorik, xolomotan, eta, bada arrain bat bere tamainoagatik onarte ditula, prestakuntza desberdinak. Gaurkoan, Hungaria erara. Edo, Gundel, gure Gundel handia. Gundel jatetxearen estilora, berez, ez? Jatetxe honen, sukaldariak, Gundelek, berak jatetxe bat zaukan, Budapesten kokatua dau, ondiokan existitzen dau, eta 100 urteko historia dauka. 1884an sortua. Eta bertan markatu zauen, hiriaren apurtxo bat, historia eta bere gastronomia. Ezkenean, egin zabiena da, Frantziako goi mailako sukaldaritza oinarritzat hartu, gero, errezeta, Hungariako errezeta tradizionalekin ustartu, eta hor hasi ziren, hemen Euskal Herrian Basque Nouvelle Cuisine hasi zan bezala, Hungarian, antzeako tendentzia bat hasi izan. Eta Gundel jatetxea da oso ezaguna bere dotoreziagatik eta kalitateagatik. Eta esaten dago bai, jatetxea holan dekorazio aldetik antzerakoa dela, ez? Holan belepok erara eta badiela, oso, dekorazio oso dotorea dela. Tradizionala, ez? Urte batzuk atzera aitea dela jatetxe hortan sartzea, ez? Bai, da apur bat, 20. mende hasierako Budapest imperialaren dotorezia islatzen da bena. Eta, aristokrazia da goraipatzen ditu. Berez, zehose dotori bat, Baskari dotore bat nahi badozu Budapesten auki. Eta gaina hori, ez? Gaur egun, martxan dagoela horrein ditu. Bai, martxan dagoela, da jarraitzen ditxula, bere, plater tradizionalak egiten batzuk aurkitu ditzazkegu hemengo liburuan, eta beste batzuk, ezaguna die, Euskal Herrixan bebai, ez? Zuk entzuten badozu kulaxa, edo oiaskoa paprika erara, eta holako platerak, bakizu, kokatu dituzula, ez? Budapesten edo Hungariako aldean. Beraz, orko tipikoak. Hau ez da horrean oso ezaguna, ez? Arraina Gundel erara edo. Bakarrik jatetxean izango da, baina... Nik sekula entzun gabe neukan, eta gaina, behiu zen asketa bitu. Hemen, dagoeneko, tekusten duzu ze kolorea. Normalen hemen, zerbak egozi ditugunean, da minutu bat besterik ez ditut izan. Niko marroiska geratzen dira, eta honek berdea mantentzen dute, ez? Gero gurrotzetan sartu, ondo urak kenduko dio, eta eroingo dio dituguna, errezetan jartzen duena, ez da salteatu. Berak, nik salteatu ingo nituzke gurin pixkatekin, ez? Beraz, hartu gurin urtua, perresila, eta pixka nasi, gopor batean ero, eta gorde geroko. Dira, ez dakit,
arraroa, kombinazioa, gero, bai, barringorri batzuk, bai, baina gero mornai saltza bat ingo du, bexamel bat gaztarekin, gruyère gaztarekin, ez? Ogibirrin doti pasatuko dugu, frigituko dugu. Benetan, ez dakit, niri atentzio dituzian, errezeta liburua irakurtzen egon nintzenean, desan, bueno, hauze, txorien eraman badut. Eta praktikatu inbiko dugu. Hori da. Ba, bueno, bertako Gundel jatetxeko, ez dakit, arima edo zein zan? Gundel Anderea. Bueno, Gundel Anderea da gizona, baina Karoli Gundel zan, han benetan, sukaldarixa zana, hemen dago euren argazki bat, nun igual, argazkixan, gure amona da itziakin pasatzen den bezala, igual, 17 urte zaukien edo 20, baina emoten dau, bueno, geixa hogiko zabea. Bai, horrekiko zituzten, 25 urte, 26, 8 seme alaba. 11 igual. Bai, eta, baina, bueno. Eta jatetxe bat, eta ja, bueno, bizitza dana martxan, ez? Garaibateko, bueno, garaibateko gauzak. Eta Karoli Gundel zan, ba, bueno, bertako sukaldarixa. Eta esan dugun arren, 100 urteko historia daukala lekuak, 1940an, estatura pasazan jatetxe honen, bueno, gestioa, jatetxe hau pasatzen da estatuan eskuetara. Berez, bueno, jarraitza dituzte, euren platerolan famatuak itxen, adidez badaukie krep batzuk, joaten diela intxaurrakin eta txokolatiakin bilduta, eta holakoak, baina, ja, ez da Gundel familian judeaketan, baizik eta estatuan. Berez, bueno, aldatzen diren gauzak, baina jarraitzen dituzte olako plater dotoriak iken. Ondo. Bueno, ni pentsatu dut, Gundel errespetu guztiarekin, nik ingo dudalena gero salteatu ingo dut, txikitu ingo ditut oin pixkat, hemen, ziazerbak, goratu, erretilloaren oinarrian jungo dira gure ziazerbak. Eta gero gainean, barrengorria jarriko ditugu. Orduan, hau ekingo ditu dana, pixkat txikitu, gero ondo zabaltzeko, eta pusketa handiak ez etortzeko, eta bukatzen duanean, hemen gure barrengorriak salteatzeaz, salteatuko dut, bertan, beste gurin pixka batekin, gure ziazerba hauek. Oso ondo, listo. Eta gero txerrigantza orduan erabilitiko zu frigitzeko arraina. Bai, hor, gantza aipatu zuen hortan, guazen manke ikusten zendun lehen, hor dago. Nola ez? Bada hor bat oso ona guazen manken agertzen dela, bat jatetxe batian, eta txuleta jaten, da txuletai koipiak entzen, iskinakoa, eta alkain pasatzen da, eta hori horretzu da daldek. Grasa ezai gustatzen da. Grasa? Jantzak grasa! Ezetz! Grasa! Jantzak! Una galaba! Una galaba! Beko ziren hire grasakin! Okain, juan Gundelen jatetxera, eta han grasa! Han grasa, eta gantza barra hori, ziur. Eta, bueno, egisa da, gure historian, Europan eta Mesoamerikan, hau da, Ipar Amerika eta Erdi Amerikan, txerrigantza erabili izan dela, kosinatzeko mendietan zehar. Pila bat, txorien erabili izan dugu, kosinatzeko, adibidez, polboroi batzuk itxeko, oso gintzabe oso erabilia da. Baina, bueno, heltzen da, 20. mendia, honekin Procter & Gamble kompainia, eta honek nahi dagoen azaldu da, margarina. Kosinatzeko alternatiba osasuntxu bezala. Orduan, itxen dagoena da, Kristoneko marketing kampainia, txerrigantzai, purtxo bat, bueno, esateko, ez da lain onuragarrixa, ez da lain osasuna, ez da lain osasuntxua, orduan, jendiak hartzeko apurtxo bat, jartzeko apurtxo bat kontra. Ja, eta margarina dala osasungarria, eta... Esaten zituzten, animali jatorrizko koipiak zila zikinak, eta landare jatorriko koipiak zila onak. Baina, badau oliba olio extra virgin on bat, eta margarina ez diela, bixak landaretik datuz, baina ez diela onak. Hori urtiekin erakutsi izan da, marketing masibo bat izan zala, eta azkenian zituztela hitzarmenak mediku desberdinekin, eta telebista eta aldizkari desberdinekin, ziurtatzeko edo jendian iritzi publikoa aldatzeko. Baina, urtietan ikusi da, bat ez dala intxarra eta bestia ez dala inona. Orduan gaur egun aukeratzeko daukozu, da bakoitzak eitzeko aukeratzeko
pentsatzen dauena onena dala, eta profesionalen aholkua jarraitzea, hori da garrantzitsuena. Nik txerriko ipia ez dut erabiltzen, egisa esan. Gehiago erabiltzen dugu etxean gurina edo oliba, baina noixian behin eta errezeta konkretu batzundako, txerrigantza de bai, erabiltzen da. Nik onartu barra dut, ostiral honetan margarina erabiliko dela, txorienen lehengo aldiz. Bai? Bai, nola eskatu diguten lasaina bat, eta ezin duela laktosari jan. Claro, gurinak laktosa dauka. Eta margarinak ez. Eta margarinak ez. Eta egin alko nuke oliba, kilore olio batekin, Bai. Bexamel hori, baina sabore ez da hori. Eta nahi nuen probatu margarina. Egia da, ni margarina txikitan, gure txian, margarina jatezan. Bai. Goratzen naiz, gurinarekin, margarinarekin jaten genituen gaieta pila bat, eta gure etxean margarina, eta horretik atu naiz txikia, margarina etzazu ejan. Gurinarekin asko saltu bizan. Ni akordatzen az, nire amama Juanitak beti aukitzen zaula margarina garai baten, bai? Bera ibe salduko sotzielako osasuntxu hau esala, orduan berak erosten zauen, eta gixara gaietetan eta igurtzen zala oso ondo ze askoz bebiguna guazan. Biguna guazan, karo. Eta gero nire txian betidanik gurina egon da, eta nik amai esaten otzan, eske hau ez da oin ondo igurtzen, ze, karo, gurina ataratzen zituen oskaiutik eta hotza egoten zala, bloke gogorba bezala. Baina, luzera ikusi da gurina askoz buena badala. Bueno, nik txerrigantza urtzen, eta oin zerringo du, gure berrugeta, lupiarekin inalduzu, errezeta hau, nahi bauzue, ezurrak eta kendu dizkiot, xerrata moztuko dut, eta ingo duana irinetik, arrautzetik, eta hogi birrin dute pasa, eta jarraian frigitxo ingo dut. Hau da, gundelen errezeta jarraituz, Etxean, olibarekin, frigitu zazu, kilore olioarekin, gustoko duzuen olioarekin, baianik. Errezeta fidelki jarraituz, hemen, bera jatzen du, txerrigantza gurinetan urtzeko. Eta garai baten, Budapesten hotza egongo zan, neguak latzak izango ziren, eta han zebi ezabien, aputxo bat olan, gantza, grasa, han izango zabien bezala, beraz, hortxe saltza dituzte, gaztak, txerrigantza, hau hogi birrindutik pasata, eta, bada errezta bat, loditxua. Baina goxua. Eta bexamel saltza biharrian, honek aukiko dau, mornai saltza bat. Mornai saltzan oinarrixa, bada, ruxa edo bexamela, ze azkenean bada, esnia, irina eta gurina daraman saltza bat, hau da bexamela, baina hori ontzen da gorringoekin eta gaztarekin. Honek dauka, ze gazta... Gruyerarekin, teorian, eta da, gruyer gazta, ondo urtzen dan bat, atzo erabili genuen txedarra erabiliko aldugu, baina frantzesa dan ontan, gruyera gomendatzen dute bereia gruyerrarekin itxego. Nik irakurri dut behi, jendiak sartzotzala parmesano eta gruyerra proportzio berdinean. Bitu. Hola, emateko igual zapore, zapore gehiago emateko, nik uste dut, izango da laure azkenean. Baina, bada saltza bat nortasunekin. Potentia. Hau kitzen jako Philip Dimbornai dukeari. Hau ere, bere sukaldariak ez zeukan. Hori da. Eta, bada saltza bat, dotoria. Normalian ditzen dela, arrautzak eta laguntzeko, edo lagungarri bezala bebai, arrainan dako, batez be, eta... Nik hemen inuen... Goxua dan gauza, azkenean, bexamela goxua dau, gazta goxua dau, beraz, imaginau bitxak nazik. Krok madam sandwich eiteko, mornai saltza bat genuen, gruyer pila batekin, eta, sandwich hori, neko lizuna zan, arrazan, egia zan. Urdai espikua, gazta, mornai saltza, arrautza eta gainerre, zer atara da gaizki? Ez da txartu ataraterik. Eta, duke batetik, beste dukesa batera. Bai? Ze hemen zauz patatak itxen, gero patatak dukesa edara ingo dituzulako. Patata purea, dukesa edara. Oso ondo. Orduan, dukesa patatak, badio sukaldaritza frantzeseko, ikur nagusinetako bat, eta igual ikusiko zen ituzten, olako liburu sarretan. Ze badia argazkixetan eta ikusten dienak, honek patatak olan airetsuak bezala, patata purea, baina olan izar forman, da gero gainerreta, eta badi ez, gari baten nolan dotoretza atartzen ziren plater bat. Juantxu jatetxean ilan iten nuenean, hauzan, goiz hartzen itzenean, lehenengo gauza egin behar nuena, patata burea, eta gorringo gotatzen genion, eta ere esan dakoa, iten genduen apaindu honekin,
maukan sartzen genuen, eta hainbat plater horrekin apaintzen genituen, eta batzuk gero labean gainerreta jute ziren, eta arrautza izatera korritu egiten zen. Baitu. Osa, polikia ikusteko. Bai, bueno, eta goxua zegoen, azkeni, eta krematxoa geratzen zen, eta... Patri, utzigo, betu, hemen oin daukaguna ikusi duzu, ez? Arrautzatik, irinetik, arrautzatik, ogi birrindutik, eta txerrigantzean frigitu. Usai berezia daukau. Txerrigantzetan frigitu duzueno, badakizu ez zer dan hori. Usai hori daukagu intxurienen, eta haue frigitutakoan etorriko gara, zen morna izaltzen behar dugu oraindik, eta ero dana muntatu, eta patata purea ere, oina aipatzen nahi zaela. Patata purea erresa da, azkenean da, hemen hainbat aldi zein duguna, baina pasatuko dugu pure gaiutik, eta gero arrautza gorringoak, eta gurin pixkan nazi, eta listo, ez dauka beste misterio. Baina horren hau frigituko ditut, eta ontxe batuz. Bueno, laguno, bueltan gara, aurratuko dizu ezerrin dugun, frigituta lantalde guztia gaina, kanporatea zaizkio, esageratu batzu di. Egia da, usai potentea genukala. Nortasuna, hori gustatu zaititz hori. Bueno, hemen, patata purea, induguna birrindu, gero, 3 arrautza gorringo botako dizkiot. Sumendi bat izango bazan bezala, hori erdixan. Eta, honi, lehen gatz pixka bota diot, eta piperbeltza botako diot, eta nahi izan ezkero gurin pixka bat, ero nik kasuntan olioa botako diot, Eta patata purea listo daukau. Eta ero jungo naiz, morna izaltza egiten, esnea bero daukadala, eta izango da, gurina irinarekin rus bat egin, gero, norbaitek jandidan gruyer gaztari, erditi moztu alzen duen. Arratoitxo bat. Bai, hori, txistuka ari dan arratoitxo hori. Bueno, horrekin onduko dugu, eta ero ja muntatzea besterik ezaigu falta, eta labera sartzea. Oso ondo. Bakitzu honek dukesa patatak, holan deitzen diela, goi mailako dukesei asko gustatzen jakiarako. Hau, egin zan horan ospetsu 19. mendean Frantziako gortean, eta goi mailako emakumiei asko gustatzen jakenez, deitu jakon dukesaren patatak. Patata purea. Ze gauzak. Bueno, klasiko bat. Hori da. Eta, jo berba, dukesei buruz, aristokraziari buruz, plater dotorei buruz, eta, gabonetan, loterixa, jolastu duzu? Ez du jolasten, niños. Ez duzu jolasten? Sekul ez du jolasten. Eta ez duan ez jolasten, ez aitokatzen. Ez aitokatzen. Gure amak beti hartzen du, etxeko guztiendako, zenbaki bat, eta nire arrebak eta inoiz bai, baina ni neuk ez dut hartzen sekula. Ez daukat oitura ize, gaina gero, aztu iten ditut olako gauza. Eta gainera, tokatzen bagatzu zein gozinunez, 1.000.000 batekin edo 10-rekin. 10-rekin agien lana utzi ikunuko egitea. 10-rekin seguru baiez. Batekin ez? Batekin oindik, batekin etorreko nintzen lanera, badazpada. Eta 10-rekin ez? 10-rekin. Alze ditugu ziguriturretaren notak, baina kontu zibili zaitez. Zebakitzu, beti esan izan dela, ez? Loterixa tokau, eta 5 urtera edo 10 urtera, jende askok porrotitzen dauela. Jende asko diru bari geratzen dela. Baina zenbat tokatuta, asko tokatuta ere? Ez dakit, loterixa holan orokorrean. Loterixa holan, ez dakit, sari potolo bat irabazterakoan. Hori, nik beti danik entzun izan dut. Baina, ontxe, ikerketa bat egin. Eta Universitat Oberta de Catalunya erakundeak, egin dau, ikerketa bat, eta zehaztu daue, loterixa irabazten dabienen artean, 70%ak, 5 urtetan, irabaztiako dirua, xagutzen dauela. 70%, baina pila bada, erdia baino neiko... Erdia baino, askoz begeixau, 5 urtetan, ez daukala ezebez. Osa, ez jakola dirurik geratzen. Zeiten da, eta zertan ero ezada jartzen du zertan gastatzen duten? Zehazten dau, ez omen gaude psikologikoki prestatuta, hainbeste diru kolpetik irabazteko. Lasai, ni banao, psikologikoki prest banao. Laguntza behar baduzue, gutxi horienetik prest gaude, zuegatik sakrifikatzeko, eta saiatzeko diru hori ala nola pixkat erabiliko dugu. Baina dena ez dugu zautuko. Alde batetik esaten daue, impactu emozionala haindala undixa, nun batzu, ez zauzen prest, eta orduan azten zara, diru hori, ez dakitzun eskudeatzen, ez tozunez hainbeste igual diru hauki. Bada espada kainetik entzen gastatzen, holan, ez? Hori da, luxuzko produktutan, jendia dirua oparitzen, uste. Oparitzen?
Ez dute, interesan inguruan ez dute entzun? Ez, bidegarritasuna ez dauken negozioetan eta inbertitzen dabe bai. Orduan, hor dirua gutxinaka joeten da. Nire, unibertsitateko irakasle batek, basaukan teoria bat horren inguruan, negozioen inguruan, eta batek esaten zen, eske diru asko baldin badaukazu, negozio bat montau, listo. Eta berak esaten zen, negozio bat dirua izan edo ez izan, bardina da. Batek iraungotzu zabalik urte bat eta bestiak 10. Baina azkenian negozioa txarra bada, berdin da dirua aukitzen baduzu, porrota ingo daue. Eta zu bertan egon bazara. Hori da. Zenbat jende gure inguruan badaude, diru asko irazitakoak, eta ostaleritzakin gaina hartzen dituzte negozioak, eta eurek ez daude sekulan. Eta horrek lehenago ero beranduago, han gure inguruan ikusi duena behintzat da, itxi direla negozio guztiak. Orduan, ez da egite. Etorkizun pixkata. Izen batzuk badauz historian zehar, dirua irabazin dauen, eta gero, batian galdu. Dana galdu dabe, alegia. Hori da. 1961 Vivian Nicholsonek irabazi zauen 142.000 libra. 142.000 libra, gaur egun, diru asko badie, imaginau 1961. Bere leloa zan, gastatu eta gastatu. Beldur gabe. Orduan, luxuzko bizitzak eraman zauen tipo hau alkoholismora, depresiora, eta 79 urte zituela, dementzeakin, pobrezia utxean hiltzan. 5 urte gaino gehiago tardatu zitxun, baina diru asko salako. Baina, baina egia da berak argi utzi zuen, zein zan bere bizi filosofia, eta horrekin bat egin da... Beste bat gehiago kontakotzut. Bota. Evelyn Adams. 2 urtez jarraixan, bada kasualidadea, irabazi zaben loterixasari potolo bat. 1985 eta 86an. Irabazi zitxun guztira 5,3 milioi $. 80. hamarkada. 80. hamarkada. Gaur izango dira, horren bikoitza izango zain. Eta, honek jokuarekin zaukan arazo bat, ludopatiaekin, eta bukatu zauen, bere zorrak pilatzen, eta, horrek ordaintzen, autokarabana baten bizitzen, eta 2 lanekin, horrei zorrei aurre itxeko. Beraz, dana izatetik, Ezer ez izatera. Ezer izatea, zorrak. Zorrak, ez da gutxi. Ez da gutxi. Eta holako kasu pila badauz, beraz. Zuri tokaten bajatzu, bakit ez duzula jolzen, baina tokaten bajatzu, zigor? Ni badakit, lagun bat daukat, egia da, lagun bat mina banketxean iten du lan, eta berak, harrek ondo gestionatuko. Da serixua da. Bai, oso serioa da. Hemen, astu inzait, itzali zua, eta zua itzalita dauenean, 2 arrautzak gorringoak gure mornai saltzari. Orain, gainetik botako diogu, gure kuntelek esan bezala, eta gero patata purearekin, mauka batekin, apaindu. Labea daukat, 200 gradutan. Eta bakarrik ingo duna da, hoxea, gorritu. Egi esan, itxura... Erra dauka. Falta zaiguna da hori. Gure patata purearekin, loritxoak, ero... Arroxak izaten di, ez? Edo zer. Edo izarrak, edo... Guk puntua, puntua jarri oso erolan... Botoitxo batzuk. Nahi duzuena, hemen dakizuena, erotu gabe, azkenean da patata pure bat aldamenean jartzia, eta gero labean gorritzia. Nik... ez dakit zer ingo, pello, aukera daukagu. Holako boro birkiak egitea. Alde baten horrela jarriko diogu. Eta bestaldian asmoa da bitu holan bitu, Holako zerbait. Politxa geratzen da. Kontua da, plater hau janda gero. Ez dakit... Nik patata frigitxu batzuk inbinitxu, baina ez dakit lantaldiai goziak eratuko jako honen ostian. Ze honek baduka bere indarra. Atzoko sandwicha. Baina atzokoa die, hortan ja digestioa egin da, jendiak afaldu dau, gozaldu dau gaur goixien, eta gaur beste egun berri badaz. Lagunok. Hau labera doa, oina paintzera, eta hau erabaki dut horrela ustea politxagoa geratzen dalako. Ez mauka ustu zaidalako. Horrela, bira, dao... Holan gero, hobeto atarateko. Hori da, hori esan behar nuen.
Venga, 5 minutu gorritzen den arte, 5-10 minutu ikusiste jungo gara, eta 6 joan gatoz. Bueno. Itxura goxua, Eta, arrazoia zenukan, oso ondo pentsatuta. Bai, ez da? Nik horregatik pentsatu, hasiera. Tamainuan. Ja, nik ere bai, nik ez da pentsatu. Ni hasi jartzen, eta esan dut, gure gabe gatu naiz. Bueno. Lagunok, hemen daukazue, garai batetako, errezeta bat, osagai pila batzuekin, eta... Klasiko handiekin, mornai saltza, patatak dukesa erara, daurako plater tradizional. Eta potentea, Eta, gogoratu, azpian dauka, ziazerba eta barren gorri oea, gero berrugeta, gero mornai saltza eta patata purea. Hemen daukazue, gure berrugeta gundel erara. Hene. Orduan barazki razioa, baukau hor. Bai, danetik, proteina sartzen ditugu. Garai batean ere pentsatzen zuten, gaur egun ez dut. Gantza purtxo bat. Bueno, sartzen geratu da gehiago. Eta inguruan da gure sudurzuloetan ere geratu da, Goratu, indula, txerri gantzetan, egozi dula. Hori da, beraz. Ja, hartukot. Harina putxo bat. Ja, patatak. Ez dauka. Gantzan eta zaporeik ez dauka esan, Hau oso nahi. Izango zan gehiago, espinakak egin ditu noiz betxemen krema erara. Bai. Holan ziazer bat, arraina putxu batekin oso goxuak. Bai. Holan, simpli esan binaben, zapore simpliak, baina lana bauka. Bai. Baina anima usaitzez ez merezi dau. Zurea da simple haua. Baina nire da simple haua, beraz, nik esan binatuen. Lan gutxi hau nahi baduzu egin nire errezeta. Bakasunetan bebai, patatak eta itxaskiak gaukiko ditugu, baina Hungariatik joango gara Andaluziara. Hau izan da olako, bueno, grasi xabarik egin duten dantza bat. Ole. Hori da. Bueno, errezeta simplea da, ikusten duzue, 1, 2, 3, 4, 5 osagai erabiliko ditu dela, oliba olioekin 6 eta gatzakin 7. Errezeta, holaxe. Patatak zuritxu, xaflatan moztu eta frijitu ingo ditugu. Bitartean, oliba olioetan berakatza eta kaiena erregozi, gorrituta dauenean otarrainska gehitxu eta 2-3 minutuan kozinauko. Zutik kendu, piperautza bota eta nahasi ez erretzeko. Patatak oinarri bezala jarri, gero aliolia putxo bat eta azkenik otarrainska gainetik. Beraz, bueno, nik kaiena biharrian, honek piperminak, jarriot piperautza, mina. Vale. Orduan, kaiena piperminak eta piperautz gozoa biharrian, bixak jarritxa bardin. Baina bestela, aukera daukatzue. Hasiko gara patatak frikitzen, ondo. Eta hori, patata frikitsuak gambekin. Han esaten jake patatak arriera, papas arrieras. Baina, bueno, hori, patata frikitsuak, aliolia, eta holako gambak edo taranxak salteatuta berakatzakin. Beraz, simple eta goxo-goxua. Otarrainskak eta ipatu dituzune, hemen itzen izan dugu inoiz, ez? Badakizu, hemen Valladoliden badago, omen dago astegia handi bat, otarrainskak eta jendea bitxiei ezaio, ez? Euskate olako 24 piztina ero berezi, eta 3-4 hilabetetan ateratzen dituzte otarrainska gutxi gora bera, hasita, eta dana prozesu guztia berai egiten dute. Bueno, hortik urtero 50.000 kilo otarrainska ateratzen dituzte. Urrengo, urrengo 2 urteetan 5 aldiz biderkatu behar dute. 5 neurri hori. Ja, ez da izemazari jaso dituzten, da dana egiten dute daukate txasoko ura, ura gatzakin, hasieratik, daukate aztegi bat non berai esate dute moduan amak eta aitak dauzkaten. Nik proba ditut, eta, Ni markak bidaltxustan probatzeko bikutsa, batzuk ordinak eta beste batzuk egosixak, eta oso goxua zeuzenuan tamaina handikoak eta kalitatea egertzen zen. Patri, azkenean harrapatzen dituztenetik, goizian, jasotzen dituzte, 24 orduan, nahi dituzten tokian daude. Ez, ja hartu, gaur egun jasotzen dituzte Valladoliden eta 24 ordu baino gutxeotan Madrilen, Bilbon bialtzen dituzten tokira. Freskoa baldin badira, gero daukate egosita, izoztuta. Eta kontuara, ze zenbakitan ari garen,
eta gainera, eta Valladoliden, bada, kontu estrategikoa da, azkenean. Itsasoko ura beraiek sortzen dute, eta azkenean daude, Madriletik gertu, eta ero, azkenean erdian daude, horrez, hemen Kantabriko itsasoa daukate, eta hortik, bialdu aldute munduko edozein puntatara. Bilbotik Valladolid segongo dira, 3 ordu terdi edo? Ero gutxia, bita piku ero egongo dira, orduan, zentzua, ez dakit, hola, nazten badie, biderbos, probintzixa dan hartuko dago ja, igeri lekutan? Tipoa Norvegiarra da, eta hor zaune, ideia izan zuena, eta Norvegia aipatuta, Lego ezin utzi aipatu gabe. Lego. Zeinek ez dauka Lego, guk etxian Lego, gure txikiak eta Lego kutxuna dira pila gustatzen zaie, ni lehen txikitan egiten dituen Lego, 15-16 urtekin oraindik Lego teknika atera zan, da horiek ziren bomba hidraulikoekin, eta eskaladorak eta itxasen dituen, muitu itxen zien da dana, zuk egiten zen duen? Gaur egun umiek bai, zen ipentzatzen gure garaiko gauza bat zela, baina gaur egun umiek erabiltzen daue, eta nire ilobagatik nik badakit, Danimarkan, Billund irian, badauela Legoland izeneko parke bat. Eta handau, museua, jokuak, eta dau. Eta bak zer daukaten? Zer? Handauka mini-chef jatetxea. Ah? Mini-chef jatetxe horretan, zuk hartzen duzu, eta daukazu olako esertzen zara, eta daukazu instrukzioak, olako izango esan moduan karta. Eta karta horretan dago dena piezakin, Lego piezakin. Orduan, zu egiten zara zure platera. Zu daukazu Legoko karratu bat, hor itxasten dien lekuan horrek. Eta dakizu, luzea dela arrainxarra. Elea dela txerritxuleta. Horre dira nagusiak, eta dira gorriak. Horre dira lehen plater nagusia esan dezago. Gero, lagungarriak. Kolore berdean, horian, naranjan eta dauzkazu, jarri aldiozu letxuga, patata frigituak era. Eta zuk hartu, eta zuk muntatzen duzu, zure errezeta. Beraien instrukzioa jarrita. Orduan, hori, pantalla badagoan aldamenien daukazu, sartzen duzu, zuk indozun pieza horiek batuta sartzen duzuan, eta agertzen da pantailan ze platerra aukeratu duzun. Eta baiezko ematen diozu, hori sukaldera doa, eta agertzen dira marrazkean nola sukaldean Legoko panpinak ari diran lanean, plater hori prestatzen, lapikora dana botatzen. Nik ikusi dutena da, ogixak eta badaukiela Legoko piezan forma. Itxaun, oraindik gehiago. Gofre bat izango basan bezala. Janaria dator, Legoren kutxa hauek karratua direna, guk olako kutxa badauko pieza guztiak gordetzeko. Olako kutxa batean dator, olako ibilbide bat jarraituz, ibilbidea dauka, robot badago gero Legokoa, eta robot horrek, zure zenbakiarekin zoaz, 21. maila juten zara da, eta robotak urbiratzen dizu, kutxa hori, eta kutxa horren barruan, olako Legoko kutxa txikitxoak daude, eta handaukazu, lehengoa, bigarrena eta hirugarrena, zuk egin ez. Zuk piezakin muntatu duzuna, zure gustora. Eta umiak horekin soratu da. Umiak, gurasoak, eta ni behan egongo nitzake hartu. Legokin jolastu dugun edonor, ez? Eta egia da guri eta ez dute, nire egia da, nik lehen izan nitzela oso karratua instrukzioetan agertzen zen hau, eta hori behar zen. Nik hori egiten nuen da, enion gero bueltak gehiegi ematen. Nire semeak hortan dira artistak hartu, hartzak egiten dituzte. Baina, beraien imaginazioak. Hartzak, oreinak, kriston adarrakin, dinosaurioak, aita behitu brontosaurioak. Eta guztezu, labanka, horan izatzu, bustan luze-luzea, kriston lepoa. Ostra, artista. Lego enpresa munduan eta, aholkularitzan, erabili izan da, teknikak edo coaching erara, Lego piezekin aholkularitza. Hori, ez dakit, nik universidea ikasi nagoenean, garai hortan, erabiltzen zan da, famatua zan. Ebintxe, honek gorritu banainoren, gaba batzuk, otarraintza batzuk, listo. Salteatu, eta hemen ordena, berezien normalen maionesa ero aliolia gainean espero dugu, baina esan duzu. Patatak, gero aliolia, eta gero otarraizka gainean, eta piperrautza ero, ez? Hori da, hemen jarriko gatza, india dauzenean jarriko piperautza, eta zutik enduko dugu, zebakizue piperautza segitxuan erreitzen dala. Orduan, ezaguko meni. Hor bestaldian, agian Gundelen familiko norbait egon zen Gundel. Oliba oli horik enespadukazue, esan dakoa patata hauek txerrigantzetan fregitxo, hauek salteatu gurinetan, edo ahate gantzetan, ez? Ahate gantzetan ziren holan patata frigitxu. Oso onak. Niri horre gustatzen zaizte, ahate eta... Txorienen egitxugu, nik bakizu erosin hauela ahate gantza txorien edakatzeko. Eta, honek
bidaltzeko gastuak eta zien aputxo bat garestixak, Bai. esan nahi, bueno, aprobetxakot eta etxerako bai erosingot. Eta erabilpena eman zenian? Eta hor aukin hauen, 2 edo 3 hilabetetan, eta jendia etxera etorten zanean, ez dut zan, baina zera hori, zezan, olako plastiko tzar bat, olako koipe hori batekin. Horiska dauka, koloria bai. Eta, bueno, ez dakit zer ematen zaben, edo ze gauza. Bueno. Horrek ona daukatena, koipe horiek eta, bueno, esan oskaiuan ondo itxita da, denbora pila bat irauten dutela, eta, bueno, erabilpenak, eta gaur egun ez da bala, itzakit lehen garai batean, liburu batzu bilatzen joan behar ziren, ez? Igual, sukaldaritza frantzesarekin harremantzen du gehien bat, ez? Baina gaur egun interneten sartzen zaete, eta jartzen duzu, errezetak ahate gantzarekin. Pila bat. Eta zerrenda bat daukatzu, haundi-haundixa. Bai. Esan dakoa, zutik kanpo, botakotzagu. Pipera utza, kasunetan mina, edo, bueno, pikantia espajatzu gustaten. Vale. Gozoa. Eta aliolia bebai eramango dau. Berez, hau zutik enduko, itxongo patatak frijituta egon arte, eta gero zerbitzatuko ditugu hori. Patatak oinarri bezala, aliolia apurtxo bat, gambak edo tarnexak gainetik, eta zigorrek perrexia utzi doztan ontan? Behar dut biharko. Behar duzu bixarko, baina utziko ez da zu apurtxo bat olan jarten, ez? Bale, perrexia be erabiliko. Patatak frijituta. Bai. Honek bai enya. Beraz, bueno, zerbitzatuko dugu. Tapatxo bat eta plater bat. Bale. Hau, Andaluzian hau ze jaten dut lan ez. Tapa moduan atatzen dute? Errazina moduan. Azkenean, patata braba batzuk edo alioli batzuk atatzen dituzu bezala. Honek, arrierak. Baratxuria eta olioa. Eta azkenean, dena esaten du ja, izenak. Baratxuria eta olioa. Errezeta katalana, batzu Roma, Italiak indalotze dute eta, baina urtzako katalinena. Hori da, eta hementxe. Alioli apurtxo bat. Kaixo lastana. Alioli gando. Hor, itxeo lan jungo gara. Hone geixau. Ota bihur bari, lizun jango du. Nola ez. Eta gama batzuko lan gainetik. Jarriko ditugu. Listo. Olixotxo on horrekin. Eta txura der. Ezaustazu perrexildana etzinula erabiliko. Ez bota, lasai, nik bihar eta erabiliko dudan da. Oso ondo. Hemen gure patatak gambekin. Sarrezka labana berruzu, labanik ez? Labanik igual ez. Nik laguntzeko pixkat, ogirik ez daukadan ontan. Baina, hau laban bari be. Hartu da aputxoa lanetatik. Kombinazio berezia. Una. Patata frigitu bat, saltzakin. Aliolia dauka. Egia, pikantea baino gehiago, aliolia etortzen gala ez da. Basuk jan alioli barik hau. Lasai, ni danak betiko. Lagunok, honekin, agurtu beharko du gaurko saioa. Bai. Eta biharko prestatzen jun. Esan dagoa, bihar txorinek hemen jarrituko du. Eta zuek hor bestaldean. Beraz? Nik apurtxo bat horrekatzeko ingot sopa harintxo bat, dale? Bixarko. Ni nerea argamasa, potentea. Ondi zan, agur.